Kaixo, Mikel Iriarte naiz, Josemi Elsareetan, eta nire aurkezpen bideoa kotxean egiten dut, askotan bideoak bertan egiten ditudalako. Gidatzen, ideia asko eukitzen ditut, eta batzuetan ba, parkatu eta besterik gabe grabatu egiten ditut. Nire ejekuzioak horrela dira. Izan ere, nire estiloa umorearen ejekuzioa da, txiste txarrak bota eta umore ona akatzea. Ikusiko gara saretan, sortu euskeraz. Kaixo, Maji naiz, handen TikToka abildua Lady Mari Mozza, aurkina zakezu ere bai beste sare sozialetan, Twitterren edo Instagramen, eta hortaz gain eginlakeko aurkezlea naiz, kabara saiokoa. Ez dakit defendetuko nukeen neure burua TikToker gisa, baina, bueno, TikToken igotzen duan askotan dira eta interesan daizkian gauzak, baina euskera ekarriak, zeretan ikuste dut euskeraz eukitzea edo zein edukin mota oso garratizkoa dela. Esango nuke nik hiru gai jorratzen ditu ala TikToken, bat dara euskera, bestea da emoda eta azkena da umorea. Beraz, mila esker eta animatu zuek ere. Kaixo, Jokin Pedreño naiz eta sareetan kafearen semea izena erabiltzen dut. Egia esan, ez dakit zer nolako eduki sortzen dudan, baina bueno, nik uste burutik pasatzen zaiten guztia botatze detela, eta gero akaso aukeratuko dut. Apa, kotxe bat. Etxian, kalean, lantokian, eta ez lanian, grabatzen dut, eta... Hoi bai, beti? Euskaraz, gure hizkuntzak edo zertako balio dulako, baita ere, bueno, edukiak sortzeko. Kriston eurio itxera nahi du? Bueno, kristona. Beti, exageratzen, pistiz naiz eta. Apa, ni elemeloz naiz, eta TikToken bideoak ite ditut. Hau xera nire TikTokeko kontua. Baina gainontzeko saretan ere aurki nazakizue, abildua, elemelon zue bezala, Twitterren, Instagramen bihatze baia zue, TikTokeko izan igualakin, hortxe nago. Nik esango nuke nire konturak gehien igotzeten edukia umorezko edukia dela, umorezko bideoak taula, tare bai, ba, hainbat telesai komentatzen. Irabazi arte komentatzen. Konkiz komentatzen. Guazeniko azken atala komentatzen. Guentxe erasmusen dago Norvegian, beraz, noiz behin kai bai, ikotzetut Norvegian inguruko gauzak, olabitxikeriak, eta bar. Ezan bezala erasmusen dago Norvegian, zehagu da nire karrerako azken urtia, bale, ja karrera bukatzet, bai ez du ematen, baina hogeta bi urten behar ditut, bale. Nire bideoak euskeraz dira, zebun honi euskalduna naiz, eta nire egunerokotasunian euskeraz bizinaiz, beraz bazareetan ere. Eduki euskeraz kontsumitzia gustatzen zait, beraz beste batzuia, bai. Orduan zatik ezin euskeraz. Zuire gauza behaite animatzei zuet. Aio! Kaixo, nieneko naiz, ekintekin izen erabiltzen dut zarean. Normalean Twitch eta YouTubeen nago, baina Instagram eta TikToken ere biltzen naiz. Instagram eta TikToken bereziki behiratzen egoten naiz, zoi esan, pues lagunak dauzkatu hor gauzak egiten, eta orduan pues, zer egiten duten, eta hor lehikusten dut. Eta interesgarri irutzean eduki mota bat topatu nun, ziala galderak. Eta hori, pues, jendeak egiten, TikToken jendeak egiten ditu galderak, eta erantzuten diete galderei, ez, beste batzuk. Eta orduan, okurritu zitzean horrelako zerbait egitea euskeraz. Eta nire eduki gehiena TikTokekoa horrela, galderak egite ditut eta jendeak erantzuten ditu, edo pues, bertsularitza gustoko detenez baitare puntuak jartzen ditut eta jendeak puntuei erantzuten die. Eta horrelako edukia iru normalean. Asi que hori. Iepa gaixo, ni Julen Portio naiz, 27 urte dazka, zaraustarra naiz, eta TikToken eta Instagramen abildua Julenpo edo abildua Julen Portio bezala aurkitzea gazuen nahi, nik TikToken gehien bat edukia euskera zitet, Instagramero, baina gehien bat TikToken itet, eta hasi nintzen konfinamendu garaian, zer azkenean euskeraz edukia ez daiten, eta nire hizkuntza egunerokotasunean euskera da, nire inguruan, nire familian, eta zeba ez edukia euskeraz sortzia. Hemendikan animatzei zuet edukia sortzea, edukia konsumitzea, eta nahi ezuen eduki mota itea, baina euskeraz izatea bali madaka, baitu, ba, areo beto. Nire edukia umore edukia da, hasi nintzen konfinamendu garaian, baina lehen nuotik 6 urte atzea inda, YouTubeen reggaetoi kantan parodiak iten ditun euskeraz, eta bueno, pixkanaka horra hasi nintzen,
Eta, bueno, ba, besteak beste Twitche bai probatu dut, naiz engantzatu Twitchea, baina, bueno, ba, TikToken hor nabil jotak eta espero ez zure bai, laizzer, hortan hasti da. Aio! Kaixo kuadria, zer modu zaudete? Ni Iruñe naiz, baina sarean Arkakuso ez izenarekin ibiltzen naiz euskaraz edukia sortzen, plataforma ezberdinetan, hau da, sare sozial ezberdinetan aurkituko nauzue, izan Twitterren, izan Twitchen, izan Instagramen eta izan TikToken eta beste guztietan ere. Bai, Arkakuso, Arkuso ez, Arkakuso. Bueno, eta kasu honetan TikToken ni oso aktibo zoanago ere, ba asko gustatzen zait edukiez berdinak kontsumitzea eta baita sortzeare. Baina kasu honetan nik sortzen dudana da gehien bat plataforma hau ulertzaldera, ze esan bezala, ni adibidez Twitchen edo YouTubeen edukia sortzen dut. Gehiagotan, ala ere erran behar dut oso plataforma interesgarria iruditzen zaidala TikTok, bereziki ba, zuekin nerabeekin konektatzeko, ez? Azkenean horri biltzen zarete denak scroll egiten, ez? Eta iruditzen zait aukera oso polita ere euskarazko edukia sortzeko eta zabaltzeko, ez? Azkenean niri beste plataformetan ere euskaraz edukia sortzea natural egiten zait eta oso ongi pasatzen dut, asko ikasten dut, adibidez YouTubeen hasi nintzenean bideoak editatzen, gidoiak prestatzen, ideiak pentsatzen, Twitchen hasi nintzenean ba zuzeneko bat nola ekoizten zen, ez? Ze programa behar duzun, zen nolako kamara, soinua eta guzti hori, eta ba oraintxe bertan TikToken ba dantzatzen ez dut ikasi ze arritmikoa naiz, saiatzen ba naiz ere, eta hor sartu nahi baldin baduzu, ba, nire profilan dantzaren bat ikusiko duzu, barreak onartuta daude, Eta, bueno, ba hori, nik frogatzeko, esperimentatzeko erabiltzen dut, eta bereziki, gauza garrantzitsuena. Edukia sortzen hasten zaretene, momentutik izan, hau buruan. Garrantzitsuena ongi pasatzea da. Gero, gerokoa. Ongi pasatzen baduzu eta edukia sortzen. Nahi duzun edukia sortzen baduzu, ongi pasatzen duzu. Gero etorriko dira, etortzen badira jarraitzaileak, ikustaldiak, erreproduzioak eta guzti hori. Baina, lehenengo gauza, ongi pasatu. Eta besteak errespetatu eta zuzeu errespetatu. Eta bukatzeko, beste euskal sortzaileak sostengatu, hau da, komentatu, interaktuatu, eta inkluso duoak eta horrelakoak egin. Eta batek daki kolaborazioaren bat, baina hori, animatu zaitezte ze edukia sortzen izan plataforma bat edo bestean, asko ikasiko duzue, eta azkenean komunikazioan jardunei baldin baduzue, edo mundu hau gustoko baldin baduzue, ba, baliabide eta gaitasun ezberdinak garatuko dituzu. Eta hori xe da guztia, pixkat besteen desberdina, baina hortxe da Arkakusoren gomendioa. Ez dit inork eskatu, baina bueno. Musu bat, agur, saretan ikusiko dugu elkar, aio!